Bostekoa, eman. Eman eta jaso. Jaso eta ezagutu. Ezagutu eta konprometitu. Konpromisoa eskubideekiko. Eskubideak bizi ahal izateko. Bizitza balorez hornitua. Baloreak aukeren iturri. Aukerak proiektuetan. Proiektuak gizartean. Gizartea boluntarioekin. Voluntario parte hartzailea. Parte hartze arduratsua. Ardura elkartasunez betea. Elkartasuna pertsona haurekiko. Mundu hobe batekin amestea eta hori posible egitea gure misioaren zati da. Justizia sustatzen duen mamitik zauriak sendatzeaz gain pertsona zaintzen du.